Gleiche Laune. Venga, kommt es. Kommt es. Venga, ode. Der Jolan. Der hat was hier gekannt. Ne? Saninazioaren etxea eta bertako bosten urte kumplitzen baitira saninazio bihotz berritu zenetik. Eta fiskat hoi aurtengo saninazio eguna eta girotzeko katekesi tiki bat egingo dut saninazioaren ingurua eta goazen barrura ikustera. Hemen ikusten dugu saninazio nola eraman zuen Iruinen zauritu eta Iruinetik honea ekarri zuen betelutik barna, hoxe. Eta hoxe imagina ederra, etxe santuan sarreran dagoena, hor armarria eta goazen barrura ikustera. Garai hartako etxeen estiloa eta kainoiak eta defendatzeko, garai hartan hementxe daude, banderizoen gerrak eta egondu ziren oinazinoak eta ganboinoak eta Gipuzkoa eta gure zonaldean da izugarrizko gerrak. Hemen ikusten leitzalekun berri hemen azaltzen die. Garai hartuko sukaldea laratza egin eta. Una historia buena. Muren eta falta zaigu, baina bueno, hementxe dago bere imagina. Eta hementxe jaiozan saninazio. Hauxe da jaiozen tokia. Hemen jaiozen. Eta pentsatu behar dugu, gure saninazio, gure Euskal Herrin, batez, santu asko daude, dezente daude, baina badaude bi, esan genezake alako, unibertsaltasun, ozea, Euskarrizko itzala daukatenak, ezta? Mundu osoan ezagunak. Saninazio eta San Francisco Xavier dira. Bik oso ezaguna baitire mundu osoan, bik lagunak, Parisen elkar ezagutu zutenak, eta gero baitere bik jesuitak. Eta kapillatxo honetan, eman zuen bere lehenengo meza, Francisco Borjak, San Francisco Borjak. Garai hartan ibilizan hemen Euskal Herrian, herriik herri, eta gainera halako zeizu herrizko predikazioak eta eginez, eukitzezun itzultzaile bat eukitzezun, Otsoa, Padre Otsoa, garai hartan jendeek etzekin euske erderaz, eta berak hitz egitezun erderaz, eta aita Otsoak euskeratzen zituen bere sermoiak. Oinatin gertatu zen bat, itzultzailea falta zela, eta mirari bat bezala, jendeak ekusten zuen nola hitz egiten zuen San Francisco Borjak eta konbertitu ziela asko, berai entzunda. Halako salak eta etxe importantea zen, garai hartan Loiola. Hola, leio ondoan egote ziren, egongo ziren segurasko eserita, garai hartako jauntxoak eta andereak eta, hola, egongo ziren, ara? Kuskusiatzen Angelusan garaie Kabratxoa bai Amerikatik ekarritako egurrez egindako izugarrizko mueblea eta hauxe da konbertsioaren kapila hemen gertatu zen nonbait saninazioaren konbertsioa bihotz berritzea eta hain zuzen ere Bera militarra zen, garai hartako gerratan, Iruinean zauritu zuen, ekarri zuen lehen ikusi dugun bezala, kamila batean, betelutik barna honeaino, eta garai hartan pentsatu behar dugu, etzegoala telebistaik, etzegoala internetik, etzegoen youtuberik, etzegoen Netflixik, etzegoen deusea. Bakarra, liburuk. Orduan saninaziok oso gustoko zituen kabaileriako liburuk, garai hartako. Eta oso gusto irakurtzen zituen, garai hartako kabaileroen azainak eta haien amodioak eta haien historioak. Baino denak bukatu zitzaizkion, liburu guztik bukatu zitzaizkion, eta asper-asper eginda zegoen eta bakarra gelditzen ziren santuen liburuak. Flos santorum da olako batzuk, eta horiek irakurtzen hasi zen,
Eta ohartu zan, oik ere oso gustora irakurtzen zituela. Ez bakarra kabaileroenak, eta kabaileroen liburu oik alako utxunea bezala uzten ziotela bihotzean. Eta santuenak ordea betetzen zutela. Oik irakorrita gustora, eta hortxe hasi zen esan genezake, jangoikoak hortxe aldatu zuela bere bihotza, eta saninazio bihotz berritu zen. Eta gero hemendik Arantzazura joan zen, gau bat pastu zuen, han utzi zituen bere armak, pentsatu behar dugu konbalezentzia oso luze ukizuela, eta bi aldiz operatu zuen, gizon gogorra zan, aurrenekoan gaizki gelditu zitzaion, hanka, eta eskatu zuen berriz operatzea, gainera anestesiari gabe, zuzenago gelditzeko hanka. Pentsatu behar dugu ze gizon gogorra zen. Geo joan zan Arantzazura, gauan pasatu, armak utzi, eta handik Kataluniara. Manresako kobazuloan egondu zen, eta Montserraten, eta han idatzi zituen bere ejerzizio espiritualak, gogo jardunak. Pentsatu behar dugu, saninazioak batez ere bi aportazio handi egin dizkiola Eliza Katolikoari. Bat, ejerzizio espiritualak, gogo jardunak, eta bigarrena Jesusen konpainia fundatzea. Pentsatu behar dugu, gaur egun dela ordenik, edo izan du dela, azkeneko mendetan, ordenik importantena Eliza Katolikoan, jesuitak, Jesus lagunak. Eta handik, ja, Manresatik eta Montserratetik eta egondu zan Lur Santuan, bisitan joan zan, eta gero ja Erroman egondu zan, han fundatu zituen jesuitak, Parisen ere egondu zan estudiatzen, barkatu, elixago, Parisen estudiatzen, han ezagutu zuen San Francisco Xavier, eta gero ja jesuitak hasi ziren mundu guztian, eta San Inazio bere egunak bukatu zituen Erroman. Erabat aldatua, eta Elizarentzako oso pertsonaje importantea, sekuleko eragina izan duena. Inazio, gure patroia handia, eta bai, hoxe da, holakoa da Loiolako dorrea, etxe. Hauxe da Loiolako etxe dorrea.
Bai. Hemen pelotan. Atxe gabe. Aigara. Hauxe da basilika eta ikusgarriena kupula da. Bai kanpotik eta bai barrutik. Eta beste digabe, gezpe ditzen gea, beste bat arte. Aio.